medikuaren kontsulta dago, eta... Lehena mesedez. Egunon. Nola duzu izena? Ainhoa dut izena. Nongo mina duzu? Estarriko mina du. Estula duzu? Ez du. Izaina ekarri termometroa eta ipini mesedez. Bost minutu geroago. Sukarra duzu 38. Zuk anginak dituzu, zozkia gustatzen zaizu, ezta? Bai, asko gustatzen zait. Ongi da, zarabe hau hartuko duzu. Agur, eskerrik asko. Ez dago zergatik. Laster sendatu.